Igeldo, herri da gaurtik aurrera, atzo eman zuen berria Gipuzkoako Foru Aldundiak eta festa nagusitu zen iluntzean. Hau historikoa da ta, ondo ospatu dezagun. Gaur ordea lanean hasteko eguna izan da, eta Igeldoko Itxasaurre Elkarteak eta Herri Kontseiluak agerraldia egin dute. Ilusioa izan da erabili duten hitza. Eskerrak eman dizkiete aldundiari eta herritar guztiei euren nahia bete dutelako. Igeldoaren gehiengoak bere udalerri propioa eta osoa eduki nahi du. Igeldo udalerri izan dadin nahi du. Hori azalarazi duen parte hartze prozesuaren garrantzia ere azpimarratu dute. Kazetari askok, Igeldoren bideragarritasun ekonomikoaz galdegin diete eta ona erantzuna. Txosten guztiak, ez bakarrik gureak, baizik eta diputazioa bere galei deindakoak ere. 2004-en, 2007-en uste dut, ez orain bakarrik, baizik eta aurreko diputazioak ere izan dituzte txosten ekonomikoak baiezko ematen zutenak. Baliabide nahikoa. Bestalde, erabaki honen aurrean sortu diren ikamika eta kritiken aurrean ordea, errespetua eta ardura eskatu dute. Donostiako udalari eta bertan ordezkaritza duten alderdi politikoei, emaitza hauek aintzat hartu eta heldutasun demokratikoa erakutsi dezaten. Hori horrela, aro berri honetan instituzioen eta Donostia eta Igeldoren arteko harremanek egokiak izan behar dutela azaldu dute. Hain zuzen, Igeldoko ordezkariak Donostiako udalera hurbilduko dira gauzak argitzeko. Amaitzeko, aurreratu dutenez, Igeldo herri izatea eragozten zuen dekretuari jarritako errekurtsoa kendu egingo dute.